Eri subtituloena, ni nahiago eta entzun, eske subtituloena azten zei irakurtzen eta ez zeanteatzen pelikula azkenean zertazaidan. Zaude hori irakurri, eta gaina batzutan ez ez dugokatzen, eta be aldatu dituzute, eta ai, galdu naiz, nosek, eta azkenean da rollo bat. Ni nahiago eta entzun, eta ez badatu ulertzen, ba, berdin zait, ikusita eta ulertzen denaki, maso menos. Nik ondai gustatu. Ia azpititula jarrita bai euskaraz edo azken finean be bai hirugarren hizkuntza bat ikasteko edo ikasita daukaguna berreskuratzeko modu bat da. Bai, nibe aldena, ba? Bertzio originalen aldena. Baina azken finean bai, estatu espainolean batez ere itzultzen dira edo filmak orokorrean beste herrialde danetan. Bertzio originala ikusten da azpitituloekin. Europan zehar, normalean. Bai, bai. Bertzio originaletan. Ego Amerikan edo dena delakoa, bai. Bertzio originaletan ikusten dira, bai. Aher, ikasi nahi balin badezu edo ondo etortzea, baino geldituz, pelikula geldituz, baino botatzen balin badute hola, netzako despistatu ite du. Bertzio originalean azkenean, igual, hasiera batean, arrotz eta izango da, igual apurtxuek antzagarri, jode, bai. Baina ikusten dut. Ego jatzu gehiago, ba, oitzea. Azkenean ez dezu pelikulaen beste gozatzen, ez?